Aurkezpena eginik, heldu diezaiogun bada bildu gaituen gaiari, kazetarien begiradatik gatazka politikoaren erretratu proiekzio bat ditugu hemen, 3 kazetari aktiboan daudenak. 3 ere iritzi emailea ditugu, ofiziokoak, irrati eta telebistan, ez bakarri prentxan. Pello Urtzelai erdian dagoena Gipuzkoatik heldu zaigu, Gipuzkoatik heldu baldin bazaigu ere bilbotarra dugu, Tafalla, Nafarroatik heldu zaigu Florena Oiz, hemen ere ondoan aldebenean dagoena, eta han beste iskinean kantoian dagoena Etxekoa, Arabarra, Txema Ramirez de la Piscina. Pello Urtzelai erdikoa Berria egunkariko kazetaria dugu, Gara egunkariko zutabe egilea Florena Oiz, eta Txema, luma zehatzeko ezagutuko duzuenez, kazetari doktorea, kazetari berrien hezitzailea izateaz gainera. Eta kazetari islarioi esateko dutena 2 saioetan ustea eskatu diet, 2 saioetan laburbitzea. Lehen bueltan gatazkari buruz, komunikabidek izan duten jarrera eta joera, baloratzea, egitea eskatuko diet, hori bai 10 minututan errenditzea erregutuz. Eurenak entzun ostean zuen txanda izango da. Bizpahiru galdera egingo ditugu, eta gero bigarren buelta bat egingo da, bigarren buelta bat izango da, kasuan orain eta geroa nola ikusten duten kontatu diezaiguten. Eurek nola ikusten duten gaurko egoera. Bati bat, hurbileko argi ilunak asaltzeko, narratzeko eskatuko diet, eta azken txanpan nola ez, zuen galderekin, itaunekin bukatuko dugu maingurua. Eta Txema Ramirez de la Piscina, aurren zuretzat, mikrofonua, esan Txema azken 20 urteotan Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia Fakultateko irakaslea dugula, aurrez dena den 10 urtez egin egunkarian eman bazituen ere. Arabako delegazioan eman zituen, azken 80. hamarkadako urte guztiaiek eta bera izan zen azkeneko urteetan ere delegazioko burua. 20 urteotan gatazkaz unibertsitateko ikasleen pertzepzioa ere interesa nola aldatzen joan den aztertzen ere maisua dugu Txema Ramirez. Bere formazio akademikotik gatazkak ezagutu duen denbora honetan komunikabideetan izan duen isla bikaina azaldu duelakoan berarekin pentsatzen dut mainguru hastea, hala Euskal Herriko kolore anitzetako egunkarietan nola islatu duten gatazkaren egoera hori eta bai estatukoetatik. Dozenaka galdera ditut, komunikabideak inpartzialak diren, objektiboak moldatzen joan diren eta bartabar, baina tira, zurea da hitza Txema, lehen 10 minutuetako txandan, ni jan baldima izkizut ere aurrenak. Bale, eskerrik asko Roberto, apor bat txundituta ere utzi nauzu. Sarrera horrekin. Doktorea ditzagatik. Bueno, horrela da, ez? Behintzat akademikoki. Baina doktore eta dotore gauza desberdina dira. Gero ikusiko dugu, doktorea den edo ez. Hori zuek erabakiko duzue. Bueno, eskerrik asko zuei ere, ona etortzeagatik, izan beharrik ez dago. Eta eskerrik asko baita ere antolatzaileei. Izan ere, bueno, denok ditu gure pasioak, batzuk dira aitorrezinak, jendearen aurrean, eta beste batzuk dira aitorgarriak. Eta nire aitorgarria diren pasioen artean daude bi, bata da komunikazioa eta bestea da politika. Orduan, gauza biak uztartzeko aukera eman didazuelako, benetan eskerrik asko. Eta gainera, saltza sortzeko aukera baldin badago, hainbat hobe. Antolatzaileek eskatu zitean, bueno, lehenengo eta egingo dugu iraganari buruzko beste izo bat eta gero hemendik aurrera. Orduan, nondik abiatu 1989-tik, Ara, 22 urte ez da, pasa dira. Argelgo negozaketak izan ziren garai haietatik. Gero Lizarra, 1988, Loiola 2006 eta gaur egon 2011. Zenbat gauza gertatu diren 22 urte hauetan munduan gure bizitzan. Orduan Berlingo harresia jauzi zen, edo batzuei gainean erori, Sobietar batasuna deitzen zen ura ere desagertu, Europan tartean hainbat estatu berri sortu dira, Euskal Herria baino txikiagoak, desente. 89an internet zer zen ere ez genekien, nik gogoratzen duen 90an sartu nintzen unibertsitatean irakasle bezala, eta orduan 93 hartan jazten ginen, nolabait jolasten unibertsitatean, baina oso kontu minoritario zen orduan, oraindik ere.
Eta gaur egun, begira, gauza no aldatu diren, eta Afrikako iparraldeko herrietan gertatzen nahi diren hainbat eta hainbat matxinadaren, helburuan markatu ez, erdialdean dago internet bera edo sare sozialak. Hori esan da, nik eta iraganari erreparatuz edo besteizua eginez, botako dute ideia bat, eztabaidagarria dena, jakina, eta gero, gustatuko litzateke hori frogatzen joatea. Ideia nagusia nire ustez, eta kasetaren artean gaudenez, eta kaseta konsumitzen duzuenok, zarete zuek ere, komunikabideen eragina nire ustez, guk uste duguna, baino txikiagoa da. Eta zergatik esaten dudan, orain azalduko dut. Askotan, duela hilabete gutxi, entzungo zeniten adibidez Patxi López jaunari, esanez guk arazoak ditugu komunikazioarekin. Izan ere, gauzak ongi egiten ari gara, baino ez dugu asmatzen komunikatzen. Antzeko zerbait entzun diogu hainbat eta hainbat politikariri. Beste, batasunako zera hainbat buruzagiri ere entzun izan diogu. Arazoak ditugu komunikazioarekin. Agian ez dugu asmatzen komunikatzen. Eta, beste hainbat buruzagi politiko hori ere beste horren beste entzuten zaila, ez da? Eta nik dudan impresioa da, batzuetan, kasuan kasu, batzuetan ez dela hainbeste mezularien arazoa baizik eta mezuaren beraren arazoa. Eta hori askotan ez da onartzen. Hau da, mezuak berak arranka egiten du. Patxi Lópezen kasuan nire ustez garbi dago. Berak, lausotuta zegoen argazki baten gainean egiten ditu. Hau da, azkenengo hauteskundeetatik, ez da? Egiten du bere konposizioa, bere argazki propioa, eta horren gainen egiten du bere interpretazioa, baina arazoa da, ateratako argazki hori ez dela fidela. Hau da, dagoen ordezkaritza politikoa ez dela fidela. Arazoak, hainbat zenbait alderdik, jakina arazo dituztelako, eta ezin dilako aurkeztu beste. Eta, batasunako zenbait buruzagiri ere, nire ustez baita ere bestean beste gertatzen da. Ez hainbeste azkenengo urte hauetan baizik eta historikoki, ez da? Ez dugu asmatzen komunikatzen. Baina, claro, nik gogoratzen dut, askotan, nik irakurtzen dituen konjuntura analiziak ez etozela bat, nik egunero ikusten nuen errealitatearekin. Kontua ez da, mezularien arazoa, kontua da, benetan ez dutela asmatzen, mezua transmititzen, mezuak karranka egiten duelako. 89an, Argelgo negoziaketa sekretuaiek oso urrutik gelditzen dira, baita niretzat ere bai. Baina, gainera, oso, sekretuak izan ziren, PSOE eta etaren arteko negoziaketak izan ziren, ura apurtu egin zen, bakoitza bere bertzio eman zuen, nori zinetzi, bakoitzak atera zituen bere ondori, ni neuk ere bai, ez da. 88 Lizarra, hori esan da, burura niri bintzat datauzkidan lehenengo hitza dira, ilusioa, nire ustez iraun zuen bitartean zoragarria izan zen, eta mediatikoki gainera demostratu zen, zenbat eta astoramen mediatikoa sortu Madrilen, orduan eta hemengo giarre politikoan gehiago tenkatzen zen eta gehiago aktibatzen zen. Hori bitxia da oso. Eta nator lehen aipatu dudan hipotesi horretara, ez da? Komunikabideen eragina askotan guk uste duguna baino txikiago dela. Zergatik, izugarrizko desoreka informatiboa zegoen, baina hauteskundeetan desoreka informatiboa nolabait alderdi estatalisten edo konstituzionalistak edo nahi duzuen bezala ditu, baina hala ere emaitzak bestelakoak izan ziren hauteskundeetan. Bitxia oso. 2000 ura Lizarra hautsi egin zen. Etak zapuztu zuen, nire ustez. Akabo ilusioa, maitasuna, konplizitatea, hainbat sektoren artean sortu zen giro berezi ura. 2001, gogoan izango duzue, Maior Oreja eta Ibarretzaren arteko lehia. Baita ere, mediatikoki izugarria izan zen. Desoreka zegoen nabarmen, zegoen artilleria astun guztia baten alde. Redondo Terreros, Maior Oreja, Espainiako Telebista, Telecinco, eta bar, eta bar. Hala eta guztiz ere, Ibarretzek lortu zituen orduan 600.000 boska. Uste dut, bere alderdiek inoiz lortu duen boto kopururik handiena. Gogoan izan baita ere, garai hartan eta egurra partitzen ari zela. Baina,
berriro nator lehengo zera horretara. Eraginaren kontu horretara. Badagoela haustura bat iritzi publikatua eta iritzi publikoaren artean. Naiz eta komunikabideek A esan, horrek ez duzen nahi, hiritarrok esango dugula A. Ez da gutxiagorik ere. Beste adibide, xume bat, garai hartakoa baita ere. Gogoan izango duzue, zelako presio mediatikoa jasan zuen Josep Luis Caro de Rovira, ERC-ko buruzagiak eta Generalitateko presidente ordeak. Besteak beste, etako buruzagikin, edo ordezkarekin bildu zelako Perpiñan. Jasan zuen presio mediatika ikaragarri izan zen. Bere alderdiak berriz, inoiz, garai hartan lortu zuen, inoiz lortu duen boto kopururik handiena. 2006, Loyola, hori baino lehenago izan zen, Txillarreko negoziaketak, Genebako zerak elkarrizketak baita ere, informatikoki nire ustez garai interesgarria, ez zuen lortu edo ez zuen piztu, Loyolak piztu zuen lilura. Besteak beste, amaitu zen denok dakigun bezala, T4ko atentatuarekin. Horren bitartez etak ere komunikatzen du, eta komunikatzen du ez bakarri jardun armatuarekin, baita ere, bere jardun armatu komunikatu egiten du beste hainbat sensazio eta sentipen, ez da? Eta, berriz ere, etzipena, eta nire ustez are eta handiagoa. Baina, 2011an gaude, 2010-2011an nik uste, prozesu hau desberdina dela, batasunak aurre hartu dio etari, eta hori nire ustez, zerbait berria da. Politikoki prozesu interesgarria da, ez dakit lortuko duen, Loyolak ez barkatu, Elizarra lortu zuen lilura, baina nik behintzat bai somatzen du zenbait sektoretan batez ere, gazteetan, gazteen begin inietan unibertsitatean bai lilura hori, sortu, alderde berria, eta bar. Eta nire ustez baita ere, batasuna ordezkatzen duen sektore politikoa lortu du, egin dozu politika informatibo inteligentea, azken 2 urte hauetan. Zergatik, oso momentu zailean, komunikabide nagusi guztietatik eragotzia den momentuan, bere bozeramaleak kartzelan batzuk edo asko dauden momentuan lortu du impacto desente, berrio diot, politikoki eta informatiboki oso ongi kudeatu duen politika bat eginez. Horren adierazle dira, adibidez, El País egunkarian Hernando Otegi emandako elkarrizketa, edo Washington Post egunkarian agertutakoa, BBC-n, Correon, Radio Euskadin, eta bar. Gakoa hor, nun dago, nire ustez, berriro diot, ez dagoen beste mesulariengan horretan ere, baino mesua berria da. Eta horregatik lortu duen oihartzuna.